Neskak! Neskak, kaixo! Ui, nere zer, gaur logo elatik, ala? Bai, Aitor bere lagunekin utzi dute gongela nizketan. Ez ditut aguantatzen. Baina, hau ekarri dut. Eskerrak zerbait daukagun animatzeko. Bueno, Krisione ekarri utzi dugu goza garrantzitsua zeintzuk diren, eh? Arrazoi osoa, osasunik gabe ez gara ezer. Eta familia. Eta lagunak. Eta sexuan eskak. Ila bete dara masiku-siku. Benetan garrantzitsuak diren gauzen gatik. Gogoratzen zarete zer egin behar genuen azte buronetan. Bimoko plana? Baina antolatuko umea Aitoran monekin usteko eta dena pikutara. Uste dut inoiz ez didala hainbeste pena eman futbol partidu bat suspenditzean, neskak, benetan. Niri pena ematen dita egatik. Zuten ilusioarekin? Ez dakitze dirutza gastatu behar zuten. Furgoneta, hotela, sarrerak... Ja, tajana, eta edana... Neskak, oza, ez dizu amorru ematen futbolak hainbeste diru mugitzeak. Gorkak bere komiki bilduma osoa salgai jarri zuen diru ateratzeko Sevillara joateko tazkenean. Komiki gabe eta final gabe geratu. Bueno, orain bintzat, toki gehiago daukazu etxian eta berak diru pixkatatara dauk. Bueno, disgustuarekin janaritan gastatu du diru osoa, eta hemen txagabiltza bai bera eta bai ni janta jan egun guztia. Danok bezala eider, eh? Bueno, Aitorren aukerragoa izan zen. Oierre gombidatzen zituela esan zidan. Igual, pentsatuko zuen hola lehena gutxiko niola joaten. Tururu no. Bandenga! Nola utziko zen niola? Zezara, bere aman erea. Ba, bai. Eta okerrena da, etzela konturatu kontu aman komuna dugula. Eta diru mugimendu denak ikusi nituela. Ja, ma, pero ketxera zurno. Jakingo baru den antolatuta nuela umea gurasuekin osteko eta Bilbora joateko. Neskak, neskak begiratze ditzi zaidan. Kopako finalantza buztuaren bostera mugitu dela. Antolatuko dugu zerbait? Of, keba. Horain ez daukagu dirurik. Aitor, ez da joango. Gorrak ere zingo du, Juan. Aurten udako porriga begeratuko garela esan genuen. Laneko orduak berreskuratu behar ditu. Joen, eskak, ze sosak zareten. Bae. Uste dut, Aitorri ere iritsi zaiola notizia. Eta finalerako plana egiten ari direla. Zeba? Pitxin, izugarri maite zaitut. Hori da zizu? Bai, eta egon gelan dago. Zerbait eskatuko dit, fijo. Neskak, neskak, aloro Gorkaren mezua, osea, laztana, asko falta zaizu, elkarrekin egoteko gogoa daukat maite zentzut, osea, hau Sevillara doa, fijo! Wow, neskak, abuztuak bost Gasteizko jaiak dira! Eta lauean zeledon, txupirazoa! Hotelak bilaten hasiko naiz. Gurasoekin hitz egitera, no? Umea bidaltzeko! Nire bai! Bai! Agur!